Kaixo Fermin, ongi etorri eta mila esker gaur gurekin izateagatikan. Fermin Alvarez Agüez, Zarauztarra, 30 urte eta itsas geologoa. Zein izan da zure ibilbidea orain arte eta gaur egun nontzabiltza? Kaixo egunon, eskerrik asko, aukeratikan. Gaur egun nabil, doktoretza egiten itsas maila aldaketak ikasten nabil Trinity College Unibertsitatean. Zu esan bezala itsas geologoa naiz, orduan hasi nintzen geologia ikasten Leioan, EHU. Eta da, ni txikitatik naturak pasillo bat euke, kostan jaio naiz, egun guztia itxasuei begira, itxasu aldatzen ikusiet, eta horrek kuriositate bat sortzezin barruan, azkenean zahaldu dana natura orokorrian, eta horregatik erakin geologia ikastia, geogeologian ni lizentziatura 5 urte, eta ibilbide hortan bai ikusi nun benetan tiratzezina itxasua zala, eta itxas ingurunetan espezializatu nintzen, eta gero, pixka desmarkatu nintzen, zientzia mundutikan, baina gero pasio horrek berriz tirait, eta guen dela pare bat urtetatikan, doktoretak nahi naiz, Trinity Collegeen, Dublin aukera sortu zitzaiten, eta hori, itsas maila aldaketak ikasten Atlantikoan. Oso ondo. Eta zein da oain zauden fase hori? Ni doktoretza hori bendikan erdila edo olak behatze zait, eta gabiltza ikasten itsas maila aldaketak Atlantikoan aldaketa klimatikoaren ondorioz. Ordu nite deuna da ikasi itsas maila aldaketa nola aldatzean Atlantikoan ekialdean, kostan, kasu honetan Irlandan gabiltza ikasten, eta nola aldatzean estatu batutako ekialdeko kostan, ez? Eta horrekin nite du konparazio bat, ikusi ze prozesu dian kontrolatzen itsas maila aldaketa hauek, eta nola aldaketa klimatikoak eragite ion itsas maila aldaketa, itsas maila igoerai gaur egun, ez? Ulertzeko ze egoeretan, ze puntutan gauden gaur, eta zeintzu dian proiekzioak amendik urte batzuta. Eta zen nahiko zenun aportatu zure ikerketa horrekin, zen zuela arazi, nola baite? Bai, ni uste itsas mailan igoera aldaketa klimatikoan ondorioz gauza jakina dala eta gizarteak onartzula gertatzen edan soze dala eta ondorioak jasaten egea. Baina nik proiektu honen bitartez nahi detena aztertu eta nahi detena zabaldu da ze garrantzi dakan eskala lokal eta eskualde eskala batian ikastia itsas maila aldaketak, ez? Hau da, ulertu nola, kasu honetan Euskal Herria adibide, Euskal Herrian aldatu den itsas maila aldaketa, ikusi ze prozesu dominatzeuten, eta ondo ulertu zergaitik aidan igotzen, eta nola igokoan. Hau da, egia mundu mailan igotzen nahi dela, baina ulertu berdeula tokian toki nola aidan aldatzen. Hori da proiektuan helburua. Pentsatu nahet, buruan 1000 galdera, 1000 galdera baino gehiago agian. Galdera guzti horietatik zein 3 galdera azpimarratuko zenituzke? Aldaketa klimatikoa da zabala, pixa abstraktua eta dana bihurtze. Ordu nik, zientzia mundutikan itetena ikusiz 1000 galdera sortzen egunero, denbora guztian pentsatzen. Eta adibidez, nola aldaketa klimatikoan ondorioz lurran temperatura jotzen nahi dan, Groenlandia urtzen nahi dan, nola aldatuko ian Atlantikoko korrontiakon ondorioz, eta horrek klimai nola afektatuko ian, adibidez Europako klima Atlantikoko korrontiak lehuntzeute, nola aldatuko horrek, ez? Horrelako galdera fisikoagoak, eta gero ia da galdera pixkat filosofikoagoak, edo ez dakit nola esplikatu dianak, nola itxoia puntu honta, ez? Aldaketa klimatikoa, zergaitik aiga hainbeste itxoiten neurriak hartzeko edo zer da katitianik aldaketa klimatikoan eragin gutxi eukitzeko, Horako galdera piloa daude, zaila 3 aukeratzen eta egunero berria dira. Baina hori da polita eta hori da tiratze iten ere bai ikastea. Berki. Pilpilian dauden gaiak zure ikerketakin lotuz. Pariseko akordioa. Laizte, Glasgow COP26, Glasgowen ingoan goibilera, azaruan. Horiek aipatuta, zer datorkizu burura? Ia ni pixa eszeptikoa naiz. Olako, eta ez denaik kritikoa izan, baina ia Pariseko akordioa eta gero, 2015 izan zala. Neurri batzu markatu zian, eta ia da aurrenengo aldia dana olako neurri gogorak markatu zianak, baina errealitatea da, 6-7 urte berandu, neurri horiek ez diala aurre eramaten, ez? Eta orduan, horregatik ez pixka eszeptikoa gila da, gaur egun urte batzu pasa diala, datu gehiago dazkaula, aldaketa klimatikoa pausatuago daola gizartean, segura eski, aldaketa klimatikoan ideia eta baita gobernutan ebai. Eta urgentzi batean gaudela, eta orduan, uste gobernuak kasu honetan bai hartuko ituztela neurri
zorrotzagoak, aurre eramango jala, eta uste oso garrantzitsua dela denbora, ez? Neurri hauek aurre eramateko markatuko duten denbora, ze ikusi da, eta zientziak esateu, azkarra aktuatu behar dela. Eta orduan, ustet gobernuak hori, COP26ko gobernuek nahiko nartuta dakaela. Eta berriki atea dan IPCC-ko txosten horrek, ustezu nolabaiteko bultzadare emango jela, ez? Bai. Bizkortasun gehiago eukitzea. Bai, garbi. IPCC gaina momentu honean eta da Nazio Batuak induen txosten zientifikoa da, azken batean. Eta ustet neurriak markatuko janak COP26an asko honen arabaerakoak izango jala. IPCC garrantzitsua da, ze da, urtero ateatzean txosten bat jasotzituna mundu mailan indialan ezberdina, zientifiko aldaketa klimatikoa dagokionez, eta oain esateuna txosten honek da, gizakia, aurrenengo aldiz esateuna da, gizakia dakan eragina kliman, ez? Hau da, gaur egun gaude, azken 2000 urtetako karbono konzentrazio altuenetan, eta hor gizakiak responsabilidade dana. Orduan, konzentrazio altu hauek haidia eragiten bai ozeanuai, bai lurrai, bai atmosferai, hau da gizakia eragina egiten nahi da. Eta egia esan ideia oso interesgarria jartzea dituzte, aurrenengoa dana da, zatutena da emisioakin ja gehatu berdula, hau da emisioa murriztu berdiala eta azkar. Esature bai neurriak hartu berdiala, hau da aldaketa klimatikoak egoz eta gehiago itxen azeleratzen nahi dela, eta ondorioak azeleratzen dihoa zela, orduan murrizketak ja jarri berdiala, eta gero oso interesgarri iruditzen nahi indituen proiekzioak, hau da, aurre ikuspenak aldaketa klimatikoak, ez? Emisio eszenario ezberdinetan ikusita, nola lurran temperatuna nola aldatukoan, nola itxas maila aldatukoan, eta ondorioa zeintzuk izango jan. Eta hori oso interesgarri irudu zait. Gero, itxas mailai dagokionez nik ezin izan dedan irakurri. Zabala da, eta baina itxas mailai dagokionez adibidez, esatu, bagenekin gauz bat, hau da, itxas maila goruntz dijoala, mundu mailan, baina oso interesgarria esateuna gure esku dagoela igoera nola esoangoan urren urtetan, ez? Hau da, emisioen ondorioz lurran temperatura hilotzen da, berotegi efektu baten gode, eta horrekiteu izotza gurtzia eta itxas maila igotzia azken batean, ez? Baina guk berotze hori, hau da, emisioa kontrolatze baitugu, berotzia kontrolatze badeu, itxas mailan igoerare kontrolatu alizango deu partez. Eta horrek nahi du esan, aldaketan klimatikoan ondorioak kontrolatzea dazkaula partez, eta kaltiak, ez? Eta hori oso gauza interesgarria egitu zideten, IPCC-na. Uste kontuan hartuko utelako COP26ak. Espero, esan. Gero bestetikan, jakina da, azkeneko berria zientzilaren ikuspegitikan, kontzentzu zabal bat daola, ez? Lehenbizikoz nola baite urtez eskatuana, ez? Behaiekeia kontzentzu hori argitara ematia, guain dala gutxi eman da nola baiteko kontzentzu horri buruz zesango zenun? Hori ustez oso garantzitsua dela, eta dela zientziak ahotsa altza dula. Eta gaina indu COP26 baino lehen horregatik indue, COP26an entzuteko. Zan bezala, azken urtetan datu asko jasotzen aldaketa klimatikoa buruz. Eta, ja bakigu errealidade badala, eta bakigu ja hasi behar dugula murrizketakin edo egokitze planakin. Orduan, txosten hauek edo aldizkari hauek hau ateatzia da, hori da, ahotsa altzatzia eta esatia entzun zientziai eta erabakiak honen arabera hartu. Eta uste garrantzitsua dela eta kaso ingo joela. Eta guzti honetan, bada trasfondo bat, ez? Globalki pentsatu erantzun lokala. Binomi hori, ez? Bai. Ze garrantzia izango du horrek? Hori oso garrantzitsua da, aldaketa klimatikoak danai eragingo igu, eta neurri globalak hartu berdia, baina aldaketa klimatikoak ez digu berdin eragingo danai. Hau da, eskualdez, herrialde desberdina izangoa. Eta beharrezkoa da, bakoitzak, aurrena pertsonalki, eta gero herri mailan, neurriak hartzen hastea, ze kaltiak desberdinak izango ja. Orduan hortako inberdana da ikertu, ikusi, nola toki aldatuko jan ondorioak aldaketa klimatikoanak, eta hor neurriak hartu. Eta zer dakatitean nik, ez? Hori laguntzeko, neurri horietan laguntzeko, uste hori hola pentsatzea oso importantia dela, eta zabaltzen nahi da idea bada. Garrezkoa.
partekatu nahiko zenuken gogoeta pertsonal bat zen izango zen. Bat edo bi zuk erabaki, bat igual zailegia. Bai, ez, aldaketa klimatikoak gogoeta askotako emateu, eta zaila askotan azalekoa dira gogoetako, gehoz eta sakonago jungehoz eta gogoeta gehiago daude. Nik esango nukena da, berdeula pentsamendu multidisziplinar bat, ez dela zientzian gauza, ez da politikan gauza, ez da ekonomian gauza, danan nahaztuta dijoa, eta danan ideiak hartu berdia, eta danak erabakiak hartu. Eta gero, uste pentsatu berdeula nola iritsi gehan honea, aldaketa klimatikoa gaur egun gizakiak eragin du, eta da gure soziedadian ondorio, gure bizimoduan ondorio, modernitatea edo kapitalismoan ondorio. Orduan uste, transizio bat berdeula, transizio ekologiko bat, errespetatzen ingurunea, eta politika sozialak aurrera eramanez. Hau da, lurra errespetatu, eta hortik hasita, hasi adaptatzen, egokitze plan ezberdina markatu, eta aldeun inpaktu gutxi neuki ingurunean. Hau da, garapen bat, baina honek garapen hori ez izatea aurrera bide teknologiko bat. Badaukago pauso bat atzea itia, eta onartu honea iritsi gan, nola iritsi gan, eta zer da kaunitia guk aldatzeko eta kalte gutxitzeko. Oso ondo. Mila esker gaur gurekin izanagatikan, eta beste bat arte, Fermin. Eskerrik asko.